Arratsaldeon, ongi etorriak crossover jaialdira, bigarren eguna dugu gaur jaialdian. Liburuaren munduko eguna da gaur, eta uste iluntzean proiekzioan ere ona etortzen danak liburu bat eramango dula etxera, baina bakoitza bere zoroak bizi du eta telesailez hitz egitea dagokigu guri, crossover telesailen jaialdia delako, eta denok dakizuen moduan, Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura Departamentuak antolatzen du jaialdiak Kultur Factory agentziarekin batera, eta ikusle gonbidatua izango dugu egunero, arratsaldero gonbidatu bat. Gaurko ikusle gonbidatua, nor eta Amaia Lizarralde aktorea. Kaixo. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz, Amaia? Oso ondo, oso gustora. Hemen crossover jaialdian beti gustora eta pozik egoteaz. Amaia ibilbide luzeko aktorea da, zineman hainbat filmetan parte hartu du, Lardilla Roja, La Voz Dormida, Ane, telesaietan ere, askotan, hasi ezkero, ikaragarrizko zerrenda, hemen adibidez, aipatu ditut, Hospital Central, El Comisario, Fisika o Kimika, La Línea Invisible, eta gero gazteak trebatzen ere aritu izan zera, adibidez, El Internado Las Cumbres, eta beste hainbat telesaietan. Dena dela, nahiko genuke baita ere, ez bakarrik zuk lan egin duzun telesailen inguruan hitzein, baizik eta ikusle bezala, ikusle gonbidatua tartea izanik, zuk nola bizi izan duzun zaletasun hori telesailak ikustekoa, eta adibidez haurtzaroan, eta nerabe zinenean ze telesailekin gogoratzen zara? Ni oso retroa naiz, osea, vintage serietaz hitz egingo dut, ze nik oso ondo gogoratzen dut, 1974an La Casa de la Pradera botatzen zutela, eta garai horretan telebistan botatzen ziren programa guztiak txuri beltzetan zan. Baina nire aitak lagun handi bat zeukan eta koloretako telebista bat geneukan. Eta bakarrik koloretan botatzen zuten programa bakarra zan La Casa de la Pradera. Eta igandero botatzen zuten, eta orduan guretza zan, goratzen ez familian, igandea bazkaldu ostean, La Casa de la Pradera! Eta zazpi seme-alaba ginen da dana korrika saloira. Eta saloira iristea eta begiratzea ola telebistan ikustea kolore berdea Pradera, zalako Pradera, eta ikusten zenuen ola koloriak zan flipantia. Neltza La Casa de la Pradera izan zan, apoteosikoa zan. Zu horatzen zea telesai horretako etxearekin? Bai, eta Laura Ingalls, Laura Ingalls, eta... Baina etxea aipatu dizut zerbaitegatik. Ez dakit, igual kanpotikan ikusten zenean, baina ez zeukan kontua da, Santa Teresa komentuan, jarri dute erakusketa bat, Iñaki Alisterena, inauguratu dute orain crossoverren, eta bertan daude hainbat telesail ezagunen planoak, etxetako planoak. Eta La Casa de la Praderarena badago, beraz jun beharko duzu ikustera. Bai, jun beharko naizela. Bai. La Casa de la Pradera, eske gogoratzen dut, izaten zala, osea, azteko momenturik handiena, zan fascinantia ikustea programa bat koloretan, gaur egun hori, hortaz hitz egitea da, zertan ari da, baina hori bizitu egin dut. Bai, klaro, gainera, garai hartan telebista, kate oso gutxi zeuden, bi zeuden, eta orduan jende guztiak berdina ikusten zuen, hori ere asko aldatu da, bi kate zeudenean, gure adineko jendeak, denak ikusten genuen telesai berdina. Bai, eta gainera seriek denboraldi asko egiten zituzten ez, eta azkenian fideltasuna izaten genuen, eta bagenekien hori denboraldi batian ikusi behar genuela Casa de la Pradera, gero Heidi, gero La Colmena, ez daki zer, eske denok bageneukan ez zertaz hitz egitea, ez, kalera joaten ginenean zan, ikusi dezu zein kapitulo hori eta bestea, El Coche Fantastiko, eta holako eta gogoratzen naiz, ez, hortaz hitz egiten genuen. Orain egia da, oso zaila dala, serie batetaz hitz egitea, oso famatua egiten bada bat, bai, baina bestela da, ez dezu ikusi hau? Ez, eta zuk ez dezu ikusi hau? Ez. Eta orduan nahi nago egunen osoan apuntatzen ikusi behar ditudan serieak eta zerrendak ditut. Asko daude, egia da.
Gero pixkat, aipatu duzu, txikia zinenean La Casa de la Pradera, baina gero gaztaroan, egon zan nola telesaileren bat, hola benetan... Curro Jiménez. Bai, Curro Jiménez. Da gainera berarekin gero lan egin nun. Bai, Curro Jiménez. Eta nola gogoratzen duzu Curro Jiménez, ba? Ba, gustatzen zitzaidan tipoa horrezaldi gainean, eta baina ez gogoratzen historioak eta ez ditu gogoratzen da. Lehengo gunean irakurtzen, esaten zuen gainera irakuntza bezala, erabiltzen zuten 19. mendeko historioa kontatzeko Curro Jiménez serian. Hori gertatzen omen zan, ni hortaz ez nintzen ni bandolero eta zein zan beste algarrobo edo... Ez? Osea, horietaz, personajeetaz gogoratzen naiz. Historioak normalean ez ditut gero gogoratzen, personajekin geratzen naiz. Edo anekdotak etakizuren bat, baina historiataz eta ez naiz gogoratzen. Koiak eta Kolombo ere gustatzen zitzaian. Bueno, botatzen zutenak, ez? Ero la Colmena, ez dakit, Cañas Ibarros, eta olakoak, eske... Bai, batzauden batzuk nobeletan ere oinarritutakoak. Bai. Eta gero egila da, pizkate edo asko aurrerago ja izan zan garai hori, gertu zara, Aida, Médico de Familia, eta Telecinco, eta, ez? Serio horiek hasi zirenean, ez? Eta gero horietako batzutan zua ez izinen parte hartzen. Bai, gainera, ni hasi nintzen, ez dakiz zeinek, puerta con puerta, Antena 3-en, zan ladrillo bat, oso hor Juan Luis Galiardo, Agata Liz, eta Curro Jiménezekin, beste Jose Sancho zan, ez? Jose Sanchorekin lan egiten nun, eta niretza zan, Agata Liz, zer egiten dut hemen, ez? Eta egia esan, ni hasi nintzala puerta con puerta, nik uste dut hor hasi nintzala estatuko seriak grabatzen, eta zuzendariari asko gustatzen zitzaion nik nola lan egiten nuen, eta orduan izan zen pasada bat, hartu nuen, eta izan zen, como deoka, hasi berarekin, eta bam, eta momentu batian ja, etzan berak zuzendutako serietan, baina serie guztietan sartzen ninduten, ez? Pizkat, ja, sartutan nengoela, eta ibiltzen nintzen batetik bestera, eta, klaro, hor ikasten dezu pila bat. Zenbat urte zen ditu, Madrila joan zinenean, eta lehenengo telesaia? 23 urte. Bai, nera aita hil zan urtean jun nintzen Madrila, izan zan zapatazo. Justo esan nun hori Madrila jun behar nula, eta antzerkiko ikasketak egin nituen hemen, eta beka bat eskatu nuen diputazioan, eta eman egin zidaten, orduan zegoen Xabier Lete, kulturzailan, eta justo esan, eta nire eta hor hil zan justo urte horretan, 23 urte nituen, 23 edo 22, eta orduan txejun nintzen, eta jun nintzenetik ja, voltatu naiz oain duela 9 urte, ja tontamentian 9 urte dara matzatemen. Zuan zinela, Madrilen zinela, ETB ere hasi ziren lehenengo telesaiak egiten, hau da hau, bi eta bat, gero Goen kale. Claro, zure belaunaldiko eta zure lagunak diren aktore asko ere Goen kalen azaldu zinen. Zu nola gogoratzen duzu Goen kaleren sorrera zea urten? Justu, beteko dira 30 urte, Goen kale emititzen hasi zenetik. Ke pasa, 30 urte. Bai, demora pasatzen da, Eta nola goratzen zuri? Oso polita, oso garai polita izan zen. Goratzen naiz nila Madrilen bizi nintzen. Eta orduan Jose Mari Berasategik nola zen Goen kalen oso personaje nola zen, poteadore bat, baina oso ezaguna nintzen. Berak komentatu zidan ni hor bizi nintzala, seri baterako frogak egiten ari zirela hemen, baina zen haze parea. Eta orduan presatu nuen kastina, etorri nintzen Donostira eta hartu ninduten. Eta orduan haze parea grabatzen ari ginela, eta protagonista ginen Teresa Kalo eta Bilok, orduan hasi ziren Goen kale prestatzen. Eta ni beti bezala, eta zer da, Goen kale, egunero botako den eta garbatuko den serieren bat, eta ez dakiz zer. Eta, alde egin nun, nik haze parea eginda, gero egon nintzen bederen bat etaldekoekin antzerki obra bat egiten, baina utzi nuen ere, egiten nuen beraiekin emanaldiak eta, baina ja Madrilen bizi nintzen. Eta
eta zer esan behar nuen? Bueno, goenkalea iziela prestatzen eta egiten. Eta hori, ari ziren prestatzen. Eta orduan, izan zen gozada bat. Ze alako batian, claro, egunero lan ahal izateko edo ikitzeko Madrilen bizi behar zinean. Bestela hemen etzanen beste produzitzen. Horren izan zen gozada bat. Ze alako batian, hori, nire lagun guztiek lana zeukaten eta hilabetea bukatzera iristen ziren, Ze bestela zen prekatirarean, hor gaizki bizitzea, diru gutxi irabaztia, eta nik uste dute Goenkalek asko lagundu ziela hemengo aktorei. Hori, profesioa eta ofizioa egin zuten, eta dirua irabazi zuten, eta famatuak egin ziren, eta ezagunak. Gaur egun, zeinek ez du ezagutzen Goenkaletik pasatako aktore bat, Hemengo jende asko ezagutzen ditu. Asko, bai. Atzo justu egon zian, Santa Teresa komentuan, berriro, itzuliko garean, eguneroko telesailez hitz egiten, eguneroko telesailak. Eta zuk ere bakazu hortan esperientzia ez Goenkalen, baizik eta Acacias 38 Acacias 38 eta nik egin nun Jose Luis Morenorekin beste bat ez naiz goratzen izenaz. Zekatekoa zen? Ezan Fortarako egin zen serie bat, hori izan zen, zelana, egunero, zenbat bidoi, egunero, pasada bat. Zenbat eszena egun bakoitzean asko? Eszena eta zenbat ordu. Ni goratzen ez, ni protestatu nuen, ni izan zen, beira, duela 17 urte. Ez naiz goratzen izango dut hortikan ere kurrikulunean, izango dut izena, baina izan zen pasada bat, diaria bat izan zen, eta niri eman zidaten reparto bat, eta eretzan reparto bat, niri eman zidaten azkenean koprotagonista bat, eta orduan zen, goizeko 6etan, etortzen ziren ere bila, ni ordurako ja baneukan ere lehenengo alaba jaioa zegoen, eta goratzen naiz, goizeko 6etan, beti esaten nien txirrina esjotzeko, umea ez esnatzeko, eta batzutan, usten ninduten arratsaleko 7etan, gidoi berri batekin ezkena pare bat, eta bigarren zehara, nola ditzen da, ekiporekin, juten nintzen, kalean beste zea batzuk grabatzea. Paliza, eta hori debekatuta dago, eske hola da, ni protestatu non, esan non, akabo. Kriston borroka egin dut. Neri bizitza osoan, hasen nintzenetik beti saiatu naiz oso argi eta garbi gauzak esaten, eta hori neri astokeri bat, iruditzen zitzaidan zala pasada bat, eta orduan borrokatu nuen, eta esan nuen, hau asmatuta dago, nik ez daukat repartua, ni daukat koprotagonista bat, orduan beste katxe bat pagatu behar didazu, eta zean esaten du ezin dela 12 ordu baino gehiago lan egin. Baina zan, nekea, eta pasan itun horrela igual, urte terdi edo 2 urte pasan ituen. Bai, pasada bat. Denbora asko pasa dezakegu zure ibilbide horretako pasadizuak eta kontatzen, baina ikusle bezala ere galdetu behar dizut, bueltatu behar gara, zu telesaien ikusle bezala, ez? Eta azkeneko urteetan ze estilotako telesailak eta gustatzen zaizu ikustea? Neri bete gustatzen zaizkit emakumetaz edo emakumeak protagonizatzen dituzten seriak, el baile de las luciérnagas, intimidadea, emakumeak protagonistak jartzen dituzten seriak. De Assistant, adibidez? Zein? De Assistant, la asistenta? Asistenta, hori pila bat, hori iruditzen zait. Zergatik gustatu zaizu hori hainbeste? Iruditzen zaidalako emakume baten indarra eta ikusten dela, bai, pasada bat, la asistenta iruditu zitzaidan, dago beste bat, baita ere gustatzen zaizkit batzutan, beste kultur baten historioa kontatzen dizkizutenean, dago bat dala judatar baten historioa, juten dala bere etxetikan, hori Netflixen dago, ez da? Bai, da pasada bat, batzutan... Hile motxeko neska bakita bada, ez? Bai,
Izenburua ez zait etortzen, baina bai. Neri ere ez, Gero neri ere ez. bilatuko Eta dugu. gustatzen zaizkit hori, normalian, historio berriak eta igual irakurtzeko denborik ez da, ze azkenian oso erritmo bizi batian bizi gera, ez? Eta orduan, beste herrialdeen historioa kontatzen dizkidatenian, esaten dut, jo, eskertzen ditut. Kizu, ikusten dut gustora, oso gustora esan ez, jo, zerbait ikasiko banu bezala, ez? Eta jatorrizko bertsioan ala bikoiztuta ikusten dituz. Jatorrizko bertsioan ikusten dut, da batzutan nekatzen naiz, eta jartzen ditu azpitituloak erderaz. Saiatzen naiz, jatorrizko bertsioan, eta ingelesez subtituluak, baina oso nekatuta nagoenean, beta horrekoa jarrita, eta batzutan erderara pasatzen naiz. Ondo, intimidad ere aipatu duzu. Eta horko horra agertzen diren aktore asko gainera ez dauze dituzu? Ezagutu eta hain ondo daude danak, eta ezagutzen ez nituenak ere, ikaragarri, ni, eske uste dut bi egunetan tragatu nula. Guritu zitzaidan historioa, Bilbo ere, eh? Bilbo ere, ze polita, eta bai. Gainera eske uste dut, bigarren parte bat ez dala egingo, baina egin beharko ezan, iruditzen zait hor dagoela ez gai hori luzatzen eta tira eta gauzak interesgarriak. Herrialde askotan top 10ean sartu zen, Netflixen mundu osoko toki ikaragarritan egon zen. Bai. Lehenengo tokitan dago Dr. Housen ondoan, parean, bai. Netflixen dago 10 serierik maitegarrienak edo interesantienak, artean hor dago intimidad. Bai. Gero zu aktore zarela, telesaietan ze fijatzen zera gehiago, gidoietan, aktoreengan, zertan fijatzen zera? Aktorengan. Ezken ni gainera pentsatzen dut aktoren lanek salbatu dezakete gidoitxar bat. Ikusten badez, nik ikusten dut aktoren lana, eta bai, esan dizut leheno, batzutan seriak ikusita ez naiz historioetaz gogoratzen, baizik eta personajeak. Eta alderantziz gerta daiteke? Zel nola? Gidoia baldin bada ona, eta aktorek izorratzea gidoion bat. Oso txarrak izan behar dira, bai. Oso txarrak baldin badira aktoreak, bai, izorratu dezakete. Baina normalean gidoia ona baldin bada, aukeratzen dira ere aktore onak. Oso aktore onak, eta oso aktore onak existitzen dira. Oso, apatadas, asko, asko. Ikusten ditugu baino gehiago. Gaur iluntzean Annette Bening ikusiko dugu. Bueno, izugarria. Ondo, gero, galdetu nahi nizun baita ere, telesaien baitere kultura eta telesaiek ikusteko kontsumo ere nola aldatu dan. Zezuk aipatu duzu, ikusten genuen igandetan, La Casa de la Pradera, eta astero zan ordu berean kapitulu bat, eta hori asko aldatu da, orain jendeak nahi duen momentuan ikusten ditu, nahi dituen atalak izan daitezkela bat, 4 edo 14. Orduan gauza horiek pixka bat nola baloratzen dituzu? Leheno zan, egongela zan, piezarik politaina eta telebizioa zan erregina, etxeko erregina, ez? Eta denak elkartzen edo biltzen ginen erreginaren aurrian. Gaur egun, 35 urtetatik berakoek ikusten dute dana streaming. Eta beraientzat telebizioa ez balitz bezala, ez? Orduan, niri gertatzen zait, batzutan alde eta bestetan kontra jartzen naizela, ez? Alde, aukera pila dakazu, eta edozein momentutan, eta edozein genero ezberdinetako seri bat ikusi dezakezu. Baina, nik uste dut fideltasuna galtzen degula, edo, ez dakit, azten zera, serie bat ikusten, eta gustoko ez badezu 10 minutu pasata, bam, aldatzen dugu. Orduan ez diogu aukerarik ematen, ez? Orduan beldurra ematen dit esaten dugu, gauza asko egiten ari dira, baina gure bizitzan zehar ikusiko ez ditugun asko, ez daukagu denborik, hainbeste gauza produzitzen ari diren, hainbeste gauza ikusteko, baina egia da ondo dagoela produzitzea. Orduan esaten dizut. Baina euskaraz adibidez ez dira hainbeste produzitzen. Ez,
Baina hori nik horrekin flipatzen dut, osea ez detu lertzen. Hori goratzen ez, ni hasi nintzenean eta azeparea eta orduan Euskal Telebista produzitzen zituen, ez dakit zenbat, baina pare bat serie gutxien ez, ni goratzen ez, osea, azeparean hasi nintzenean, hor zegoen Kreston ekipoa, eta zegoen Gidolarik ekipo bat, eta Ekoizpen ekipo bat, eta hori izan, hilabete bat pasatzen genuen ensaiatzen, horatzen ez merendatzen genuela hor telebistan, hilabete bat ensaiatzen, eta gero grabatu beste hilabete batian, edo hilabete terdi, eta hori izan gozada bat, eta goratzen ez, Donostiara bizitzara etorri, eta ez ja, telebistan ez da ez zer produzitzen, eta nola? Ez da lezer egiten, ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Web sailak ere egon dira, hor, zuek saiakera batzuk egin dituzte. Bai, gu saiakera bat egin genuen, baina oso nekagarria izan zen. Esan nahi dut, guk ez genuen irabazi, eta guk ez irabaztia, tira, gure ideia izan zen, baina eske batzutan, ez dakit, gurekin lan egiten zutenei oso gutxi pagatu genien. Lantaldekoei oso gutxi. Oso gutxi pagatu genien, baina oso gutxi. Oso gutxi, eta orduan lotxagarria iruditzen zitzaidan, eta gainera hori guk lan asko, enpresa eta guzti sortu genuen, baina beira, hain erreta bukatu genuen, orduz geroztik, enpresa desegin genuela, eta ez dugu berriro ezer egin. Bai, nahiko seinale txarra da, baina tira. Hala ere, zerbait ameslari jarri nahi zaitut. Eta zure ametsetako telesaila, zu protagonista zaren ametsetako telesaila nolako izango litzateke? Nolako izango zen drama bat, drama gostatzen zaidalako, eta izango zen emakume batzuen historioa, igual hartu nere amonaren amona, eta hartu eta familia baten historioa kontatuko nuke, familia euskaldun baten historioa, eta hartuko nituzke belaunaldi ezberdinetako emakumeen aria bezala, hartuko nuke nere amonaren amona, hartuko nuke, eta hurrengo belaunildetara jungo nintzake. Agian gidoia idazten hasi zentezke, ez da? Eso, zaila den, zaila. Idaztea zaila iruditzen zaizu? Bueno, bai, ondo idaztea, bai, idaztea erresa da ez, baina bai, iruditzen zait, nik saiakera batzuk egin ditut, eta oso sorte ona izan dut, baina izan da beti antzerki munduan, eta telesailen horretan, geneukan Pedro eta hoiek gidolari moduan, ez, guk gure aholkuak ematen genizkien, baina bai, iruditzen zait gainera denbora asko eta lasaitasuna eduki behar dezula, batez ere denbora, ez, eta bai, egin eskaleta hon bat, eta gero hasi betetzen. Pixka bukatzen juteko, baitare, ez dizu galdetu, gazten coach bezala egin izan duzun lana, Ahí es el internado Las Cumbres, eta zuretzako nola sentitzen duzu, zuk lan egin duzun gaztetxo batzuk onzara haiekin lanean, eta gero telesaia bukatua dagoenean, ikusten dezunean zenbat aurreratu duen, nerabetxo bat azten ari dela interpretazioan, eta gauza horiek nola sentitzen dituzu? Pozik. Azkenian, zuk dakazun barruan transmititzen diezu, ez? Eta beraiek horri beraien puntua ematen diote, eta orduan, holako, su artifizialak bezala, ez? Gaztetasunak hori dauka, ez? Egiten duten guztia nahiko polita eta dizdiratxua izaten da. Baina egia da, batzutan coach bezala geratzen zarela, futbolari baten masajista izango bazina bezala. Pixkat, zeinek daki zein da futbolari baten masajista, eta aktorek bezala daukagun ego horrek esaten dizu. Eta zu, zer? Zeinek esaten du, zuk egin dezula hau? Pues inork ez, eta ez du importa, ez? Baina egorekin landu behar dut pixka batzutan. Egia da. Bai,
Ze gustatzen zait pila bat coach bezala lan eitea, osea, eske, baina hartzen detelako kimika izango balitz bezala bat, gizu? Osea, hartzen dut, osea, eske egiten dut, analizia, osea, ikusten dut, nik eszena bat irakurtzen dut, oain, lehen hasi nintzanean ez, baina, osea, lehen hasi nintzanean izan zen, irakurtzen nuen, eta banekien egiten, ez? Baina orain badakit, zergaitik badakit egiten, eta analizia oso garbi ikusten dut, ez? Erdoan da, H2, hidrogeno bi gehi oksigenoa, ta, eta orduan hori transmititzea, eta besteak ulertzea, eta bestearen erresultadua ikusten dezunean, esan dezu, gozatzen dezu, bai. Eta asko ikasten dezu gainera, ez? Agian zuk ematen diozu zearen bat, eta berak aurkitzen duzuk inoiz pentsatu ez dezun gauzatxo bat, ez? Eta zen, ostras, hortik ere egin ziteken, ez? Oso interesantea da. Ziur naiz aktore gazte askok zu gandik asko ikasiko dutela. Bueno, ez dakite ikusle bezala, telesaien ikusle bezala beste zerbait aipatu nahi badezun. Ez dakit. Jotzen bazaizu, gero gelituko gara ikusten Annette Bening, hemen pantalla honetan, Tabakaleran, eta urrengo batean elkar topo egingo dugu. Gogoratu nahi dizuet, zuei, ikusle gonbidatuaren solasaldi guzti hauek, Crossoverren YouTubeko kanalean ikus daitezkela, baita beste solasaldi asko ere. Beraz, jarraituko dugu urrengo egunetan crossover jaialdi honetan, gogoratu ikusle gonbidatua ere urrengo egunetan izango dela, arratsaldero gonbidatu bat ariko da Amaia bezala bere esperientzia telesaien ikusle bezala kontatzen, eta urrengora arte, aio! Eskerrik asko.